Mila 1927ko udaberria. Gipuzkoa, Araba eta Nafarroa faxisten esku. Fronteak Bizkaiko mugan geldirik. Gerraren eraginez, futbol liga bertan bera utzita. Etzen jarduna eten ordea. Eusko Jaurlaritzak Euskadi selekzioa sortu zuen, erbesteratutako umeentzako dirua jaso, eta gure herriaren izena eta izana munduan zabaltzeko. Erabakitzen da futbol talde bat, erbesteratratia, Euskal Herriaren erakusgarri izan nahi den futbol talde bat, selekzio bat izango genduko gaur, propaganda egiteko, erakusteko Europan, erakusteko munduan, hemen gerra bat dela, gerra horretan ez diarduela bakarrik frankistak eta republikanuak, republikanuen artean badirela beste batzuk euskaldunak dianak, euren espezifizitate politikoak eta daukiesanak, eta hori erakusteko, pentsatzen da, beste neurri batzuen artean, propaganda ona izan leikiela futbol talde bat ataratia Europan zehar eta munduan zehar jokatzeko. Gerra aurretik, euskal futbola sasoi betean zegoen. Lau talde lehen mailan, jokalariak Espainiako talde onenetan, atletikek lau liga irabazi berriak, jokalarien artean Italiako mundialean jardundako batzuk, Regueiro, Iraragorri, Langara, Zilaurren. Batez beste 24 urteko 15 gazte, haien artean atletikekoak nagusi. Jose Basaurin jaio zen. 8 hilabete zituela Galdakaora etorri zen. Eta 9 hilabete zituenean aita hil zitzaion. Ama largunarekin hasi zen. Familia nahiko eroso bizi zen garai hartan. Baserria zuten, eta baserri horretan bizigana oraingo. Santa Barbarako eskolara joaten zen, hemen bertan. Viktor anaiak txikitatik esaten zion. Jose, egunen batean futbolaria izango zara. Galdakano taldean jokatu zuen 13 urterekin. Eta 16 urtekin atletikek fitxatu zuen. Bere fitxa 1000 pesetakoa zen. 17 urterekin nazioarteko jokalari izan zen. Bere kirol bizitzan 4 kopa eta 4 liga irabazi zituen atletikekin. Eta munduko txapelketa bat 34ean. Isidro jaio zen Pasai Antxon. Baina bizi Andoainen bizi zen. 3 anai arreba ziren, Neratia, Jesus, Sarrena, Gio Enkarna bigarrena eta Isidro zan gazteena. Eta Andoainen kalian bizi ziren. Isidroren zaletasunak nik uste kirola izan zela. Oso futbolari bezala izan zen gero ospetsua, baina oso pelotari hona amentzen. Isidroren ama esaten zuen egunero puskatzen zula alparga eta paregat. Eta Isidrok esaten omen zion ordainduko izu eta horreago danak. Isidro hasi zen Andoaingo euskaldunan, gero Esperantzan eta gero Oviedora juntzen. Aitak Euskadiko selekzioari buruz esaten zuen, garai hartan nonenak izateko privilegioa izan zuen. 4 liga eta 4 kopa irabazi zituzten. 34an, Italiako munduko kopan, Espainiako selekzioko partaide izandako gehienak Euskadiko selekziokoak ziren. Aita oso harro zegoen Euskadiko selekzioan aritu izanagatik. Onenak zirela pentsatzen zuen. Aukeratutakoen artean, bazen gudan ibili zenik. Kepa Areso ordiziarra esaterako. Herrian harrapatu zuen gerrak eta batailoi batean jardun zuen. Kepak esaten zuen hainbat pertsona etorri zirela Ordiziara Andonegi probatzera. Garai hartan laguna zuen, eta azkenean biak joan ziren. Tolosan geratu ziren. Gero Murtzian jokatu zuen, Sevillako Betisen
eta Bartzelonan. Ahí es cuando ya llegó la guerra y Baina gerra iritsi zen eta alde egin zuen. tomó participación, él formaba parte del Amaiur gudarostean parte hartu zuen. Había estado en varios frentes, aunque él decía que no Zenbait había frontetan peleado egona demasiado. zen. Baina esaten zuen ez zuela borroka La guerra gehiegi egin. realmente a él le producía una sensación Gerrak tristura ematen muy zion. triste y desagradable. Dice que cuando Gaizki vio sentiarazten el zuen. primer cadáver que vio, Lehen gorpua sintió ikusi un zuenean izugarrizko sentimiento mina tan- sentitu omen zuen. tan grande min de lazgarria. dolor que realmente detestaba, ¿no? Zorte handia izan nuenik gudari izatearekin batera, San Mamesen antolatu zituzten zenbait futbol partida jokatu ahal izan nituelako. Jokalari profesional asko joan ginen Bilbora, erreketeek aurrera egin zutenean. Partida horietan sortu zen Euskadiko selekzioa sortzeko ideia. Partida bakoitza bukatutakoan nire batalioira itzultzen nintzen Urduñara. Eta gauza bera egiten zuten beste batalioietako jokalariek ere. Gudabotak futbolekoengatik ordezkatu zituzten batzuek. Bilbotik abiatu ziren hegazkinez, helmuga, Miarritze eta handik Europara. Frantzia, Txekoslovakia, Sobiet Batasuna, Norvegia, Danimarka. Hor ikusi bida jokatu zituztela partidu batzu, leku batzuetan bai, eta beste batzuetan ez, gerrak, Espainiako gerrak, Europan eta munduan, eragin ezberdina izen ebalako leku batzuetan bai, eta beste batzuetan. Hau da, jokatu zuten, jokatzeko modua zeukaten lekuetan. Frantzian, Txekoslovakian, Polonia, Sobiet Batasunean, ez zuten jokatu, Alemanian, Italian, ez zuten jokatu, Italian Mussolinik agintzen zuelako, eta Alemanian Hitlerrek. Baina ez zuten jokatu Inglaterran, da seguru jokatzia gustatuko izango zitzaiela hauei, ez zuten jokatu Inglaterran, Inglaterrako gobernuak edo Bretania handiko gobernuak Espainiako gerrarekin zeukan jarrera ezalako izen beste batzuk izan zutena. Hau da, ez zuten nahi izen Espainiako gerra nahaztu, orduan, hau ez eutzen itxi propaganda egiten, eta horraitik ez zuten jokatu Inglaterran. Beso zabalik hartu zituzten leku gehienetan, esaterako Sobiet Batasunean. Beste muturrean Polonia, bi partidetatik bakarra jokatu ahal izan zuten, eta zerbitzu sekretuko kideak izan zituzten segika, Errepublikaren aldekoak zirelako. Polonian bazan movimentu obrero indartsu bat, baina horren albuan eta horren kontra bazan eskumako movimentu indartsu bat. Eta Errepublikaren alde zegoen jentiaren onduan, bazan beste jente pilo handi bat, Errepublikaren kontra edo Frankoren alde, esan daitekena. Orduan, Euskadiko futbol taldearen alde agertu zian modura batzuk, agertu zian beste batzuk. Eta orduan, gobernua eskumako jentez ganea diktadura antzeko atzanez, ez zuten izan. Beraiek pentsatzen zuten errestasunik, ez gutxi horipe, eta badira dokumentuak esaten dutenak, polizia atzetik segika zeukatela, eta bar. Por la calle les llamaban... Han komunista deitzen zieten. Alde egiteko oihukatzen zieten. Entonces se fueron a Rusia. Orduan Errusiara joan ziren, eta hara ze paradoxa. Polonian komunista deitzen zieten. Eta aldiz, Errusiara heldu ziren igandean, okerrezpanago Finlandiako enbaixadan meza prestatu zieten. En la embajada de Finlandia les celebraron la misa para que fueran a oír misa. Berak esaten zuen. Y él decía, konturatzen altzara, que Polonian komunista deitzen digute, eta Errusian meza bat antolatzen digute enbaixada batean. Finlandiakoa zela uste dut. En una embajada, creo que Finlandia. Paradoxa, talde handiak hartu zituzten mendean. Marseillako Olimpika, edo Moskuko Dinamoa. Lokomotiven aurkako partidan, 60.000 ikusle bildu ziren eta ongi etorri beroa jaso zuten.
hegazkin batetik botatako lore sorta eta guzti. Garaile ziren ia zelai guztietan, baina zelaietatik kanpora partida galtzen ari ziren. Gerra. Lehenengo partidua jokatu zuten Gernika bombardatu bizperan edo. Eta Sobiet Batasunen heldu zianean esan eutzien Bilbo jauzi zala Frankoren nazionalen esku. Bitxarte horretan ibilizian jokatu zituzten lehenengoko partiduak. Hau da, jokatzen hasi zianean Europan eta lehenengoko partidua jokatzen ziharduten artean, frankisten erasuen gorriza ikusten eguazan euskaldunak. Ireil partean amaitu zen Europako bira Frantzian. Proposamenak zituzten Amerikara joateko. Etzegoen aukerandirik, erbestean geratu ala selekzioarekin aurrera jarraitu, eta segituzkero Amerika zen bide bakarra. Europa utzi eta ondoren joan Ameriketara, egoeraren berri eman. Taldeak garai gogorrak bizitu zituen, gerra latza zen artean. Gerra zibila amaitzear zegoela zioten batzuek, informazio nahasia zeukaten. Etzekiten zegin, jarraitu edo ez. Izan ere diru arazoak zeuzkaten. Taldeak apenas zeukan bizirauteko dirurik. Ia ez zeukaten bat ere baliabiderik, arazo handiak zeuzkaten. De subsistencia, con recursos muy justos. Aitak beti esaten zuen funtseskoa izan zela erabakia hartu zuten unea. Amore ematen badugu, pikutara bidaliko dugu orain arte egindakoa. Aurrera egitea erabaki zutenekoa oso une hunkigarria izan zela esaten zuen. Futbolean jokatzearen aldeko apustua egin zuten, futbolaren bidez dirua bildu, eta munduari ze gertatzen ari zen azaltzeko. Bi jokalari utzi zuten taldea, Gorostizak eta Etxeberriak. Halere, fitxaketa berriak izan ziren. Tomas Agirre, lehendakariaren anaia, Joaquin Resola, lehendakari ordearen anaia, Ignacio Agirre Zabala, eta Jose Manuel Urkiola Tolosarra. Urkiola, Atletico Madrilean ari zen gerra hasi aurretik. Gerra zizanean men Espainian, gure familia osua, atea Santolosatik, eta junginen lehen Itziarrea, gero pasaginean junginen Gernikara, eta bombardaketa izan gendun, bombardaketako Gernika izan gendun. Eta handikan, urrengo unian, atera eginen handikan, eta junginean Bilbora eta Bilbotik hartu barku bat, Labana izatzen ez barku hori, eta junginean ja Frantzira. Orduan, iritsi zarian ekipua Frantzira, bi jugadore, bi jokalariak, eta masagista, ezer esan gabe behiri, pasaziran Espainiara pasaziran. Eta orduan,